berriro ekingo diogu EB Euskadi 13 honi, iragarrita zegoen mailarekin. Aritz Rodríguezek gidatuko du, gaur egun Blog on Brands proiektuarekin dabilen gizona, eta berarekin batera, berak egingo ditu aurkezpenak, Julio Amaia Susita Taikerrenak, besterik gabe, zuena daitza, da eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko zuri. Bueno, eguerdi on deneri, ez dut inor ikusten argi hauekin, baina gaur mahai inguru honetan negozioaren egoera interneten aztertuko dugu, baina pixka bat euskararen ikuspegitik. Eta horretarako, eztabaidarako 4 lagun ekarri ditugu. Gorka Julio, berriki, joan den urtean, okerrez banago Talaios izeneko kooperatiba txikia beste sozio batzuekin batera sortu duen laguna. Amaia Ozerin, Azkue Fundaziokoa. Iker Etxebarria, berak kudeatzen du Euskal Apps edo mugikorretarako euskarazko aplikazioen portal bat, dela esan daiteke ez da. Eta Susi Rodríguez, askorentzat segurazki ezaguna izango da, Ilurnet enpresan azkenengo 8 urtetan lanean dihardu, eta eskarmentu handia dauka, euskarazko softwarea sortzerako orduan, euskaraz negozioa egiterako orduan, eta formakuntzan ere bai esango nuke, ezta. Lehenik eta behin nahiko nuke bakoitzak bere burua aurkeztea, hasiko gara Gorkatik hasi eta arantz egingo dugu. Gustatuko litzateke bakoitzak bere enpresaren, zure kasuan fundazioaren jarduna aurkeztea, negozio ereduaren ikuspegitik batez ere. Nahi baduzu, Gorka? Gu kooperatiba elkarte txikia gara, gero behar bada kontatuko dugu zergatik kooperatiba eta ez beste zer, baina gu 3 arlotara dedikatzen geha batez ere, bata da tresnak eta garapena, eta garapena software librea batez ere erabiliz, eta tresnak egokituz edo tresnak garatuz. Beste bat ahalduntzea eta formazioa deitzen dioguna, formakuntza, da ikastaroak eman, bai enpresa pribatu edo publikoei, eta baita elkartez berdinei, eta ahalduntzea deitzen dioguna, dela jendearekin egon eta beraien lekutan, beraien lanlekuan, gure ezagutza transmititu eta beraiekin batera prozesuak eta lantzea. Eta bukatzeko eta berezia estrategia eta analizia egiten dugu, nolabait, sare sozialen analizia, ez Twitter eta Facebook ez, sare sozialen estrategia aspalikoa da, eta azkenean gizarte edo pertsonen arteko harremanak definitzen dituen bat, ez bakarrik horrekin, baina bai analisi matematikoa, estadistikoa, prospektiba eta aholkularitza teknologiko lanak egiten ditugu. 3 arlo horiek gutxi gora bera dira lantzen ditugunak. Amaiak esan bezala, Azkue Fundazioan lan egiten du, eta nik uste guztion artean, segurazki, agian fundazioa delako, ez delako enpresa bat, ikuspegiak igual pixka desberdin izango duela, eta zu zeuk kontatu. Gure lana bereziki sailkatzen da 2 eremu handitan. Bata da Euskararen etxea kudeatzea, eta hor bertan Euskararen etxean Euskararen interpretazio zentroa daukagu, eta orduan hori ere kudeatzea, bizitak erakartzea, komunikazioa egitea eta horren marketinga edo. Eta bide batez, gonbidatuta zaudete guztiok etortzen, bizita doakoa da, oso polita da, eta Euskararen inguruan gauza asko ezagutzeko aukera izan dezakezue. Eta beste bigarren arloa da, Euskara, internet eta teknologia 3 multzo handi horiek lotzea. Bai guk egiten ditugun egitasmo batzuen bidez, guk sortuta, eta bai besteek egiten dituzten egitasmoak zabaltzen. Zabaltzen, batzutan izaten da laguntza zuzena eskatzen digutela zabaltzeko edo nolabait lankidetzan aritzeko, eta beste batzutan jakindakigula sortzen direla eta zabaltzen saiatzen gara, eta baita ere beste alortxo bat lantzen ari garena, formakuntzarena da. Euskaldunak formatzea bai erraminta teknologikoak erabiltzen, bai sare sozialei beste beraien lanean edo beraien bizitza pribatuan ere etekina ateratzen, eta nolabait horrekin bideratuta Euskara zabaltzen horien bidez.
Hori izaten dira gure arlo nagusiak. Gauza bat ez duzu aipatu, Azkue Fundazioak ere telebista saio bat ekoizten du, okerrez banago, Bai, Amaika telebistarekin saiotxo bat daukagu, baita ere teknologiaren ingurukoa eta teknologia euskara zabaltzeko ere. Azken berriak, sortzen diren egitasmoak, eduki berriak, dana delakoa. Osondo. Iker, beraie badaukate. Bueno, gu Euskal Apps ataria sortu dugu, edo bultzatu dugu, eta hemen nagusiki bi arlo daude. Batetan euskaldunoi euskal aplikazioak aurkitzea erresteko web atari bat bideratu dugu. Ze hori storeetan, normaletan, App Storean edo Androideko storeetan eta ez da inerreza euskaldun aplikazioak aurkiztea eta haiei buruz hitz egitea eta bar, hain gutxi egonez, konparatuz munduko osoko aplikazioekin, gu ez dakit berezitasun bat gehiago eman nahi dizkiago euskal aplikazioei. Eta gero alde batetik ere beste arlotxo bat dago euskal garatzaileentzako, euskal aplikazioak sortzeko ideiak edo errekurtzoak eta horretarako. Eta bat ipatori da Euskal Apps proiektua. Aplikazioak aurkitu euskaldunentzako eta gero euskal garatzaileentzako komunitate bat sortu. Gure enpresa ere arlo ezberdina ditu, alde batetik formakuntzara dedikatzen gara, formazio ikastaroak ematen ditugu enpresetan eta bar, teknologiai buruz, batez ere gure enpresa software libreera dedikatzen da, edo software librean oinarritzen da, orduan software libreen oinarritzen gara batez ere formazioa eta baita formazioan inguruan aditua gara e-learning teknologietan eta implantatzen ditugu e-learning plataformak, baita bai hezkuntza formalerako eta bai informalerako plataformak. Gero baditugu ere bideokonferentziako sistemak eta ematen ditugu eta aplikazio propio bat dakagu, Babelion izenekoa, dela espresio orala eta lantzeko plataforma bat. Hori formazioan inguruan. Eta gero beste aldetik ere garapenara dedikatzen gara, web garapena egiten dugu, beti ere hori software librean oinarrituta, eta aholkularitza teknologikoa ematen dugu. IKT-ak eta implantatzeko erakundetan eta enpresetan. Nik neukan galdera sorta zabal xamar bat, baina 45 minutu dauzkagu orotara hitz egiteko, beraz, ez dakit nola bideratu dezakegu. Nik orain egingo dizuet galdera orokor bat deneri, pixka bat ardatza, gaur hitz egin dugunaren ardatza, eta gero baditut galdera batzuk bakoitzarentzat, lehenengoa eta gaian murgiltzeko bete-betean. Baldago interneten negozio euskaraz egiterik, eta hala bada, zeintzuk dira zuen negozio lerroak zentzu honetan, esan nahi dut, zuzenean euskerarekin lan egiten. Ez dakit, ulertu behar dugun euskera, ez dakit, batzutan klasifikatzen da, iaia atal bat bezala, ez? Osea, nik ulertzen dut hemen zaudeten enpresa ezberdinak, eta guk ere bai, euskeraz normaltasunez lan egiten dugu, bezeroaren beharren arabera, baina jakin nahi nuke zuen esperientzia bizka, zeintzu diren zuen sensazioak, horrekin gero sartuko gara beste gai batetan dela euskera hutsean dagoen web aplikazio bat adibidez aurrera eramateko izan daitezken zailtasunekin. Baina lehenengo gauza, nun dago negozioa euskeraz interneten edo teknologiari lotuta? Gure kasuan adibidez, gu orain dela 8 urte sortu ginen, eta garai horretan adibidez ez zeuden enpresa asko teknologian inguruan euskeraz aritzen zirenak. Eta gure bezeroak eta transmititzen zigutena zen, askotan, igual, webgune bat egin behar zuten edo zerbitzu bat eman nahi zuten euskeraz, eta kontratatzen zituzten enpresak ez zutela ondo ulertzen euskaldunen izaera hori edo zuzendu behar ziren publiko hori. Orduan, adibidez, guk sortu ginenean, berez gure nitxotako bat zen, euskal enpresak eta euskera orokorrean, formakuntza arlotik ez zeuden nia enpresak eskaintzen zutenak formazio ikastaroak teknologien inguruan euskeraz,
Eta hori, hori ja denborarekin ere aldatu egin da. Ze gero eta kompetentzia edo enpresa gehiago daude euskeraz ematen dutena, baina nire ustez bai dago, publikoa dagoen heinean, edo jende euskalduna dagoen heinean konsumitu dezakena negozio noski badagoela. Kasu horretan, beraz, klabetako bat emango dugu, gertutasuna bezeroarekiko, ez? Bai. Bezeroari eskaintzen diozu, jakintza, kultura eta hizkuntza eta baten inguruko jakintza ez ezik, gertutasuna, konfiantza, pentsatzen dut bai, eta batez ere bere modu berdin, espresatzeko orduan, hizkuntz berdina hitz egitea. Osando. Ger nahi baduzu? Bai, gu erantzun horri, galdera horri erantzuna emoteko Euskal App sortu genuen. Eta, gure ustez hori nitzoetan egotie, azken batean nitzo bat da, ezta? Estrategia ona da. Baina aplikazioekin zaila da. Modeloa nire ustez isladatu behar duzu, arrakasta izateko. Ze aplikazioetan zabaldu da aplikazioak oso merkeak izan behar direla edo iaia doainik, ez da bat ere erraza dirua sortzea nitzo txikietan, ez da? Baina nitzoetan badaukazu hor, pizkat kontra esana da, baina nitzoetan ere badaukazu hor publiko fidel bat, ez da? Orduan, baina gutxi. Orduan nire ustez egin behar dena da isladatu. Euskal Apps sortu dugun bezala, isladatu dezakezu Katalabs sortzeko edo Galabs sortzeko. Erreplikatu eta beste nitzo batzuetara. Beraz, kasu honetan, nitxo batetan lan egitea, beste klabetako bat izango litzateke. Eta atxikimendua igual ere bai, ez? Igual ez dakit hizkuntzarekiko atxikimendua edo, nitxo horren atxikimendua produktu bat jakin batekiko, euskeraz dagoen produktu batekiko edo, ez? Bai. Amaiaren kasuan gehiago igual azaldu duzu igual pixka bat, baina nik ez dakit zuek enpresei aurrera egiten ere laguntzen diezuen edo ez, aplikazioi laguntzen diezuen heinean, euskeraz garatu diren aplikazioi laguntzen diezuen heinean, pentsatu nahi dut zuzenean ez bada ere, baita enpresei ere ez, zuek ze laguntza eskaintzen duzue negozioa egiten laguntzeko interneten euskeraz? Bai, gure etekina edo soziala da, guk ez dugu dirua irabasterik, gure asmoa hori ez da, orduan etekin bakarra soziala da, eta enpresekin lan egiten dugu gure egitasmoak garatzeko produktuak kontratatzen ditugun heinean. Hori da alde bat, eta beste aldea izaten da nolabait zu komentatzen zenuena. Batzutan etortzen dira, produktu jakin bat sortuta daukatela dagoeneko, eta ez dakite nola zabaldu, komunikazioan laguntza behar dute, zabaltzen laguntza behar dute, ideia ona iruditu zaie, batzutan izaten da garapen beraiek beren lantaldeetan edo ikerketa eta garapen moduan sortutako produktu bat edo ideia bat daukatela, ez dakitela nola bideratu eta gu nolabait laguntzen diegu horretan. Bai komunikazio arloan eta bai zabaltzen edo zer irizpide jarraitu sortu ahal izateko produktu hori. Eta Gorka bukatzeko? Netzako galdera egitea da euskaldunak existitzen diren galdetzea. Hau da, zergatik ez dira egongo hori kontsumituko duten pertsonak, ez? Kontua da, nahiko pertsona dagoen, Baina zerbitzu edo produktua saltzen dezunean, batzutan ez dezu masarako egiten, eta kasu askotan da, gainera. Formazioa da adibide garbienetako bat, edo edozein zerbitzu. Jendeak zerbitzu hori euskaraz jaso nahi badu, merkatu dago eta zerbitzuetan oso argi ikusten da. Adibidez, azkeneko gauzatxoa egin genuena, izan zen UPV eta UEU eta horre asmozekin ere online ikastaro bat sortu ginen, Android oinarrizkoa ikasteko eta hortxe apuntatu zian 500 pertsona inguru eta euskeraz erabat, eta hor badago, esan behar da ikastara doain izela, baina... Orduan ez dago negoziorik hor, baina, bueno. Ez. Eskatuko bagenio, badakigu ez direla 500 etorriko, baina segurazki horrek erakusten duena badagoela euskera ulertzen duen jendia, eta informazio hori ematen baiozu segurazki etorriko dena. Orduan, batez ere zerbitzuetan aukera handia dago, euskalduna daudelako. Euskaldunanik ez balego, ez.
Hombre, nire ustez biztakoa da badagoela negozioa, nire zalantza gehiago dijoa, eta gero landuko du igual gai hori, interneten bakarrik funtzionatzen duen negozio batentzako, ez? Demagun web aplikazio bat, bere diru iturri bakarra interneteko jarduna dena. Gero helduko diogu gai horri hala ere, nik esan duzunaren aritik, zuri galdetuneko nizuke, beste galderetako bat. Zerbitzuetan formakuntza nahiko argi dago, zerbitzuak eskaintzerako orduan ere bai, besteak beste, adibidez, instituzioi zerbitzuak eskaintzen dizkiogunean, ez? Udaletxe batek, normalean, bi hizkuntza ofizialetan garatuko ditu bere proiektuak. Baina, nirez kezka da, euskararen negozioa zentzu horretan ez dago lotuta garapen elebidunari, alegia, zuei euskara hutsez eskatzen dizuete inoiz bezeroek, ez zuek zuen kabuz egiten dituzuenak. Webgune bat edo beti da elebitan, adibidez. Askotan da elebitan, baina gainea sortea daukagu eta normalean euskaluna garenok bi edo hiru hizkuntza ere menderatzen ditugu, orduan arazo handiegirik ez da izaten alor horretan. Orduan balio erantsia da, kasu. Balio erantsia da, era automatikoan, baina egia da, behar bada, kasu batzuetan, behar bada euskeraz webgune edo produktu bat ateratzea, eta bakarrik euskarako merkatua zuzentzea, ez duela zentzurik, baina beste batzutan bai, balio erantsia handia izan dezake horrek, komunitate konkretu batentzako, eta horrekin konformatzea, gainera enpresa edo batek sortzen badu, enpresa horren beharretara erantzun behar du. Hau da, nahikoa bazaio, ez dakit, 100 bezerorekin, listo, beraientzako baliagarria da, ez geha pentsatzen egon behar denbora guztian masara zuzendutako zerbait. Baina hori, beti ere, euskara balio erantsi bada, eta naturaltasunez, beste hizkuntza batzuk ere erabiltzeko erreztasun handiak ditugu. Zen, hemen ez dut ez da eskatu behar jendeak altxatzeko, esateko, segurazki hemen gehienek 3 hizkuntza behintzat ulertzen dituztela jakiteko. Gure kasuan adibidez, gure produktuak bai direla, espreski euskaraz sortuta eta bakarrik euskaraz. Orduan, bai ikusten dugu gainera, hor badokagula esparru handi bat, zorionez, belaunaldi berriak, behintzat, elebidunak dira, behintzat, eta orduan, beraiek dira justu erraminta digitalak, mundu digitalak, hasieratik ezagutzen dutenak eta erabiliko dutenak etorkizunean. Orduan, hor bai ikusten dugula, bai, aukerak daudela, beharra dagoela ere, irakaskuntza munduan, erakundeen munduan ere bai, orduan argi ikusten dugu posiblea dela, bai beti azpimarratuta gure kasu konkretua dela, hori, etekina soziala dela. Ez gaude guztiz atxikituta, hori, aplikazio batek 1.000 deskargaz baditu, baina ez dela arrakastatua bezala hartzen, ez? Orduan, salbuespen horrekin. Aplikazio eta hitz egin duzunez, ikerri galdera bat luzatuko diot. Segurazki lehenagotik ere, baina 2013an, zu edozein kongresu itzalditara juten bazara, entzungo duzu, etorkizuna mugikorretan dagoela, nolabait esateko, negozioaren etorkizuna. E-commercea mugikorretara bideratu behar dela. Zuek mugikorren munduan, ari zarete lanean Euskal Appsekin, nola ikusiten duzu batetik, hizkuntza aferetan sartu gabe, nola ikusten duzuen negozioa ikuspegi honetatik, mugikorren mundutik eta euskeraz ere, nola ikusten duzuen, zuen esperientzian oinarrituta. Azken batean mugikorrarekin gero eta gauza gehiago egiten dugu, eta azkenean ere eros dezakegu telefonarekin, eta eguneroko gauza asko gero eta gehiago egiten ditugu mugikorrarekin, orduan e-commerce, gero eta gehiago gorantza doa, eta gehiago egongo da, eta gainera teknologia berriak sortzen ari dira gauzak erresteko, NFS, ez dakiz zer, ez dakit talde batetik nire ustez ez dago zertan eztabaidatzerik, ez da ikusten da hori arrakastatsuagoa dela, gero eta arrakasta gehiago dela e-commerce eta horrelako estrategiak mugikorretan, baina horrezagatik, azkenak mugikorrarekin denetarek egiten dugu. Gauzatxo bate esan nahi nuke Gorkak esan duenarekin hori masetara ez garela joan behar, eta nik horrekin bat nator, ez da, azke nitzuak bilatu behar ditugu, denda gero eta fidelagoa da, eta hori bezero onak dituzu,
Baina mugikorretan gertatzen zaiguna da eredu ekonomikoa edo el modelo de negozio edo bideratuta dago guztiz kontrakoarentzako. Masak sortzeko oso diru gutxi irabazteko aplikazio bakoitzarekin edo gauza bakoitzarekin, ezta? Eta horrez egetek izaten eban, hori euskera arloan, mugikorrekin behintzat isladatu behar duzula modeloa, ze bestela hori masa hori ezin duzu sortu. Ezin duzu sortu. Ari gara hitz egiten, euskaldunak edo euskeran nitxo bat bailitzan. Baina horregatik ari naiz galdetzen, hemen Twitterren ere aipatu dute, zure esaldia aipatuz, galdetzea negozioa egin ote daiteken euskeraz, nik badakit egin daitekela, baina hori galdetzea euskaldunik baute dagoen galdetzea bezala dela. Baina Euskal Herrian, ez dakit zenbat biztanle garen, 2 milioitik gora, 2 milioi horiek euskeraz egingo balute, nitxo izateari utziko lioke agian, behintzat Euskal Herrian. Eta izango litzateke masa, gure neurrian, Euskal Herrian, baina gure neurrian ez. Orduan, hortik tira nahi dut pixka bat, esan nahi dudana da. Nik daukadan sensazioa da, eta guk ezagutu ditugun, gainera, igual zuk zure esperientzia konta dezakezu ez, ezagutu ditugu aplikazio globalen klonak, bertsioak euskeraz. Guk bere garaian euskaltube jarri genuen abian, elurneten blogariak.net orain, blogari.net zena, orain blogariak.net, zutagu, sare sozialak. Irudipena daukat, azkeneko urteotan mai gaineratu direla plater asko, eta ja ez negozio ereduaren ikuspegitik bakarrik. Iruditzen zait, plater horietan eskaintzen ditugun elikagaiak jateko, ez dagoela nahikoa masa. Edo behintzat, esaten dizkiguten datuekin bat ez datuzela. Luitxo Fernandezek orain dela ez asko, Donostiako badu bada erakusketan, berak egin zuen bisita gidatu moduko bat, eta berek kezkak azaldu zituen. Hitz egiten da milioi bat inguru euskaldun garela ulertu, hitz egin, nahiko ambiguak dira ikerketa horiek. Baina ustez milioi bat personako merkatua. Nire ustez hori ez da egia. Orduan, horregatik ari naiz pixka bat bide hontatik. Orduan, zuri galdetu nahiko nitzuke. Zuk esperientzia baduzu hortan. Web aplikazioak printzipioz euskaldun masara bideratutakoak. Sare sozialak, blogak sortzeko plataforma, gu geuk ere bai. Zein izan da horien evoluzioa, web aplikazio horien evoluzioa? Benetan badago, ez ja dirua egiteko, hor edukia sortzeko jendea badago, jendea badabil, jendea badu ohitura? Bai, guk adibidez blogari, eta gainera horretaz ere gorka badaki, garai horretan elurneten lan egin zuen eta bera izan zen sortzailetako bat, blogaria.netekoa. Ni goratzen ez, hasi ginenean egiten lehenengo prebizioak blogarienak, uste gure prebizioa izan zela 100 erabiltzaile urte batean. Eta gainera, justo, enpresa sortu berria zen, 2 hilabete genera eman edo horrela, eta jarri genuen martxan, eta lehenengo egunean 40 blog sortu ziren. Eta batean, hasi zen jendea apuntatzen, esan behar da, blogari, garai horretan ez zela existitzen plataforma bat euskaraz utzez blogak sortzeko. Eta baita esan behar da, 2005an sortu genuela eta justu izan zen blogen estandarra. Orduan, hori, desbordatu egin zigun, genuen prebizioa apurtu egin zen, zerbitzaria garai horretan egunero erortzen zitzaigun, ze, klaro, ez egon dimentsionatuta, ez da pentsatu ere, eta, nahiko landu behar izan genuen bizirik mantentzeko. Egia da, ez dakit zenbat blog edukitzera llegatu genuen, pilo bat, baina egia da, gero zenbaki hori jaitsi egin dela. Baina nik uste dut hori gertatu dela Bloggerren, WordPress eta edozein blog plataforman. Eta orain ze gertatzen zaigu, orain erabiltzaile gitxiago dakagu, baina erabiltzaile horiek oso fidelak dira. Eta bloga bertan sortu dutenak, benetan masa bat dakate, publiko bat dakate horren atzetik. Argi dago ere, proiektu horren
izaera ere apur bat soziala dela, osea, ez genuen sortu proiektu hori Elurneten barruan ere dirua irabazteko asmoarekin, baizik eta, bueno, gure gustoko zerbait egitea, guk ere gure enpresa nolabait ezaguna egitea eta sinesgarritasun bat sortzeko. Ez nintzen ari ala ere, kasu honetan negozioa egiteari begira edo, esan nahi dut. Milioi bat hiztun badaude Euskal Herrian, gauza da zuek prebizioak, barkatuko dira, nik abokate de auroaren abokatuaren egingo du bizka. Gauza da prebizio bajuak egitea. Eta gero desbordatzea. Egun erabiltzaile milioi bat laguneko hiztun komunitate bat, ez dakit gutxi den. Baina, karo, prebizio bajuak egitea eta gero desbordatzea ez du esan nahi masa horrekiko benetan erabilpen tasa handia duenik. Eta ez bakarrik sortzen diren blogetat, baizik eta zenbat jende datorren gehiago uste dudela, erakusgarriaga uste dudela, zenbat bisitari dituen azkenean plataforma horrek euskerazko informazioa kontsumitzen duen jendearena, ez? Zergatik. Nik uste, merkatu proiektzio aldetik badago jende hori. Baina egiten da beste hizkuntzetan ere. Baina lehen aipatu dut, beste hainbat hizkuntza ere hitz egiten ditugu euskaldunek eta askotan joera da ere, adibidez, blogariaken saiakera kristona izan da WordPress edo Blogspoten ondoan lehiatzen ari zara, etengabe ez, eta merkatu horretan, eta orduan jendeak ere erreferente batzuk ez ditu euskeratik jasotzen. Zaila delako ere. Zentzu horretan, exigitu halko bagenio jende guztiari militantzia puntu hori oraindik ere, behar bada merkatu hori errealagoa litzateke, baina proiektu aldetik, produktuan bat ateratzen duzu momentutik, niz ziur nago jendeak erantzungo duela, baina proiektu aldetik, baina beste merkatuetan egiten diren proiektzioak, hor dago merkatu bat, hor dago arrain banku bat, ez? Eta sarea bota behar da, baina sarea ondo ere bota behar da, behar bada militantzia puntu hori ez daukan jendea ere erakartzeko, bakarrik proiektu hori edo produktu hori interesgarria delako, ez? Gainera kontutan hartu behar dugu ere interneteko zerbitzu eta sari garela, eta ere begiratu behar dugu, zenbat pertsona hitz egiten dute ere gazteleraz, eta zenbat pertsona dakate blog bat sortuta. Orduan, hori ere ikusi behar da. Ez daukagu ikerketari, baina ondo lekuke ikustea zein den alderaketa hori. Ezin ditut hemen aurkeztu ere datuak, baina ni euskalduna naiz, ni blogari eta sortzaile bat naiz, baina ni ez naiz blogaria, esan nahi dut nik ez dakat blog bat. Eta horrek ez du esan nahi ez dagoela merkatua blog horietarako, ez? Karo, alderaketa egin barko litzateke, eta nik ala ere uste dut alderaketan, benetan milioi bat hiztun gara galtzen ateratzen garela. Ez dudalako uste milioi bat kontsumitzaile dagoenik euskeraz. Euskerazko informazioa kontsumitzen duenik. Hor blogen kasu partikularrean igual gehiagi sartzen egea, baina estanda egontzen, gero denok ulertu dugu jetxiera bat egontzela, eta jetxiera hori ez da bakarrik euskeraz gertatu da hizkuntza guztietan. Baina esan behar da, eta datu horiek ia empirikoak dira, zen nik egin nuen hola estadistika azkar bat, askoz ere gutxiago jetxi da blogari euskaldunen kopurua konparatuta gazterako edo beste hizkuntza batzuetan. Hau da, portzentualki, eta hori oso adierazgarria da. Adibidez, Twitter, horri nik beti joaten naiz, kazetaritzak hartu zuen diskursora blogen sorkuntzan, ez? Nola blogak aitxaitzat zituzten, eta aldiz sare sozialak edo Twitter bezala bereganatu eta erabiltzen hasi diren. Hor agenda propioa sortu zuen. Agenda hori askoz ere biziagoa dago euskeraz, portzentualki, gaztelera eta beste hizkuntzetan baino. Orduan, behar bada ez dira izango asko, baina bai, ibiltzen dutenak eta sortzen dutenak badago komponente bat, beste batzuetan ez dagoena. Eta adibidez, merkatu ikuspuntutik ere, kazetaritzan bertan, berriagunkariaren edo arpidetza sistemetan edo egiten den sostenguetan, badago beste komponente bat, identitarioa igual, ez dala zertan beti agertu behar, baina ezberdintzen duena pitxin bat euskararen alorra, merkatu aldetik, ikuspuntutik, behiratu. Bai, eta beste gauza bat guri gertatu zaiguna askotan, zuei ez dakit. Askotan, justo internet munduan eta mundu digitalean ari garenok, kopuru horiek ditugu buruan, baina gero ez gara konturatzen, guztiok ez garela ez da gutxiago ere ez internet kontsumitzaileak, ez mundu honetan sartuta gaudela, orduan horretan ere aldean nahiko nabarmena da. Guk ikusten dugu adibidez... Baina hori hizkuntza guztietan berdina izango da. Bai, baina
Nik uste dut euskararen kasuan ere, ikusten dela erabiltzaileen aldetik beldurra, teknologiari beldurra daukagula oraindik, eta batzutan gertatu izan zaigula, beldur hori aurre egin, eta hurrengo pausua euskaraz egitea, beldur handiagoa ematen diela oraindik. Gertatu izan zaigu adibidez, irakaskuntza munduan. Beharra badaukate, teknologiara egokitzeko eta teknologiak erabiltzeko edukiak azaltzeko eta klaseak askoz dinamikoagoak egiteko eta umeen eguneko egoerarekin bat egiteko ere, eta batzutan beldur dira teknologia erabiltzen hasteari, eta gero ja, euskaraz egiteko pausu hori emateko ere, baina eskenik YouTube badakit erabiltzen, baina esaten badidazu euskaraz ere dagoela horrelako eraminta bat, gai izango naiz horri aurre egiteko? Hori gertatu izan zaigu. Vale. Bueno, 15 minutu dauzkagu, zerbait esan nahi dauzkagu eta Eta gero, nire ustez, baliabide gutxi ditugu. Askotan bilatzen baduzu aplikazioak euskaraz eta ez badituzu aurkitzen, azkenean zer egiten duzu. Erderaz bilatu, ezta? Eta azkenean hori bihurtzen da zure lehenengo aukera. Ez dakit aplikazio bat bilatzen baduzu, storetan edo, egiten duzu. Erderaz bilatu, badakizu euskaraz gutxi daudela eta ez duzula aurkituko, orduan oso, ez dakit, oso kontzientzia handikoa izan behar zara horrela beti euskeraz bilatzeko, ez da? Duzu lehenengo aukera beti euskera izatea, ez da? Hain baliabide gutxirekin, hori adibidez Euskal Apps atarian gauza bat konpondu nahi duguna. Euskal Appsen bakarrik dago Euskal aplikazioak, orduan hor bilatzen duzuna beti bilatuko duzu euskeraz eta bakizu hor aurkitzen duzuna euskera izango dela. Vale. Itxiko dugu pixka gai hau, azkeneko 15 minutu hauetan beste gauza bat hitz egiteko. Zen niri ere gustatuko litzaidake mahai ingurua honek tituluan ez izatea negozioa euskaraz interneten. Gu euskaldunak garen heinean, euskaraz lan egiten dugun heinean, normaltasunez, euskaraz eta beste hizkuntza batutan ere bai, denok uste dut. Gustatuko litzaidake titulua izatea negozioa interneten. Orduan pixka bat helduko diogu, aurrengo urterako hala den, pixka bat helduko diogu ja, pixka bat, konplejo hori gabe, ez euskera alde batera utzita, gure eguneroko jardunean, gauza normala denez, zein egoeratan gauden negozioa interneten egiteari begira. Landuko ditugu finantzaketa, diru laguntzak, ez dakit. Lehenengo zuziri bideratuko diot, bera delako enpresa pribatuan urte gehien daramatzan persona hemen. Behintzat bere enpresan, berak fundatutako enpresan. 8 urte daramatzazue. Deno dakigu egora zail bat pasatzen ari garela, ekonomikoki, krisi bortitz batek jo gaitu azkenengo urteotan, eta nahi nuke jakin enpresa teknologiko batetan, zuena bezalako enpresa teknologiko batetan, nola pairatzen ari zareten egoera hori. Aldugun moduan. Orain dela 2 urte arte egia esan ez dugu nabaritu ezer, baina azkenengo 2 urtetan bai nabaritzen ari gara asko. Nabaritzen ari gara batez ere jendearen beldurra. Kontratatzen dizutenean proiektu bat, lehen igual proiektu handiagoak kontratatzen zituzten, orain ja juten dira pizkanaka, oso epe laburrean kontratatzen. Hau lehenengo zatitxo bat, gero ikusten dugu nola dijoan gauza, beste bat, eta baita euskararen munduan batez ere nabaritu dugu diru laguntzen kontua. Enpresa asko mugitzen zirela diru laguntzekin, edo finanziazio publikoarekin. Orduan diru hori jaitsi egin dela, eta baita, beraien egoera ere ez dela oso ona, eta batzutan, igual beharra dakate gauzak berritzeko, gauza berriak egiteko, baina ez dakate... Nahi nuke hitz egin diru laguntzetaz, eta gainera ikuspegi kritiko batetik, baina ez dakit denbora emango digun. Jungo naiz galderatxoak egiten azkar-azkar erantzuten jungo gara, bale? Zuek abian jarri duzue, Iker, atari bat, kontatu didazunagatik beste enpresa batekin edo elkarlanean lan egin duzue, jakin nahi dut finantzaketa behar izan ote duzuen, edo ingles esaten den bezala bootstrapping eginez sortu duzuen hori, zuen errekursoak erabiliz, badakit akordio bat lortu duzuela beste enpresa batekin, beraz elkarlan bat sortu da hor, kontatu didazu pixka nola egin. Bai, ideia niri eta lagun bati bururatu zitzaigun Euskal Apps atariaren ideia,
eta, bueno, The Movie Virtual enpresari eskaini genion ideia, eta proiektua Eusko Jaurlaritzako laguntza batekin sortu zen. Baina, gu ere hor, behintzat gure lana jarri dugu. Nire laguna eta biok horregon gara Euskal Lab satarearen atzean hori lanean, eta hori eskematen ere dirua da, ezta? Eta guk, hori atarian, begiratzen ditugu eta Euskal Lab aplikazioak, eta ikusi ditugun gehienak, edo askok, edo sortu diren gehienak Eusko Jaurlaritzako laguntzak izan dituzte. Eta batipat, lehen esan dudanagatik, aplikazioetan azkenean gutxi saltzen badituzu, gure zure merkatua tzekia baldin bada, eta aplikazioen hori negozioa oso diru gutxikoa baldin bada, oso zaila da hori aplikazio bat garatzea, eta horrekin dirua irabaztea. Horrek ezagetik aplikazio guztiak, edo sortutako aplikazio guztiak zoretan eta marketetan, mugikorrerentzako, eta aplikazioetan iaia guztiak edo gehienak esango nuke Eusko Jaurlaritzako laguntzaren bat dutela. Amaia, ez dakit zuek, ez baidakit oso ondo zein da zuen funtzionamendua, baina diru laguntzen kontuarekin harremanik ote duzuen, eskaintzen dituzuen, ez? Nola ikusten duzu diru laguntzena zen? Nik badut gau iritzi personala da, badut ideia hori edo, ez? Euskara sortu diren web aplikazio asko eta asko diru laguntzek lagunduta sortu direla. Pentsa daiteke, hizkuntza minorizatu batetan gabiltzan enean, hori normala dela, eta beraz hizkuntza horrek bere inguruko beste hizkuntzekin modu paregetsuan konpetitu ahal izateko, laguntza bereziak behar izatea. Ez duzu uste, seinale ona izango dela egunen batetan gauza hauek garatzen badira diru laguntzari gabe, ez gaude batzutan diru laguntza horien mende eta horiek amaitzen badira proiektuak kale egiten dute, ez dakit. Zenik diru laguntzei ikusten ez dio talde ona batetik ulergarria iruditzen zait, eta bistakoa da, euskarak behar duela laguntza hori, baina bestetik iruditzen zait hipotekatu egiten dituela askotan proiektuak. Zergatik, hori kentzen den momentuan, eta agian negozio eredu bat bilatzeko ere premia berezirik ez duelako sortzen, en fin. Kontraesankorra da nire, nik jaso ditut diru laguntza proiektu batzuekin, baina badut zera kontraesankor bat, horren inguruan ze iritzi duzu. Estabil. Bai, nire kasu pertsonalean ere kontraesan hori egunero ikusten dut ere. Pertsonalki nire iritzia emateko hori da. Nolabait egitasmo asko ez direla aurrera ateratzen diru laguntzarik gabe, baina bai gertatu izan da ateratzen direla diru laguntza batekin, eta gero edo ez da ondo komunikatzen, egitasmo hori sortu dela, edo merkatuak ez du erantzuten, edo erabiltzaileek beste gauza batetan gaudela eta azkenean ez dugu erabiltzen, eta hilzorian izten ditugu egitasmo horiek. Hori erabiltzaile moduan. Eta gero gure kasu konkretuan, horregatik kontraesan hori ere bai, Azkue Fundazioa 185ean Bizkaiko Foru Aldundiaren diru laguntza batekin funtzionatzen du. Eta Bilboko Udalak ere parte hartzen du. Badago ere, hori guk egitasmoak sortu ahal izateko eta nolabait diru etekinarik lortzea ez dalako gure helburua, noski diru laguntzen beharra daukagu 100%. Eta gainera Euskararen etxea bera ere kudeatu ahal izateko, Euskararen interpretazio zentroa mantentzeko, edukiak sortzeko, bizitak gidatuak antolatu ahal izateko, diru laguntzen beharra daukagu. Bestela ez genuke eukiko bizitzerik. Baina justu Bizkaiko Foru Aldundiaren helburua fundazioa sortu zuenean hori izan zen. Apur bat erakundeen egitura zorrotzetatik irten ahal izatea, eta beste mota batetako egitasmo batzuk sortu ahal izateko edo bideratu ahal izateko, hori fundazio bat sortzea eta horren bidez
indarra ematea proiektu batzuei. Bale, eta Gorkarekin nahi nuke beste gaitxo bat landu, badakit gainera, horren inguruan lanketa handia egiten duzuela zuek Talaiosen. Euskal Autonomi Erkidegoan badago figura bat, enpresak sortzerako orduan, kooperatiba txikiaren legea da, ez? Ahalbidetzen du, gutxienez bi soziorekin sortu ahal izatea kooperatiba, sozietate kooperatibo txiki bat. Eta, nik zuri behin baino gehiagotan entzien duzut, dela formula perfektua ekintzaietzarako, emprendizajerako, ez? Gaztelaniaz esaten den bezala. Azaldu diguzu zergatik uste duzen hori horrela dela, edo? Bai, ni beldurtuta nago, azken urteetan egiten den nola ekintzaietasunaren apologia eta oso kontra gainera ereduarekin. Badirudi jendea sortu nahi dutela, eta beraie bakarri, kriston voluntatearekin aurrera eta pasioz ateratzen duen pertsona bat, ekintzailea zara eta gero ja esplotatuko duzu jendea, edo lan emango diozu, ez? Eta eredu horren guztiz kontra, guztiz zentzugabea da. Esan nahi, batzutan, deno jartzen dugu pasioa hasieran, baina batzutan jendeak ez du jartzen zen bakarrik joatea asko kostatzen da. Eta horregatik elkarrekin joatea asko hobeto da. Eta normalean badago zure inguruan interesa duen jendea eta zure gauzak berdinak egingo dituzkena, ez? Eta horretarago, adibidez, kooperatibak ez du ziurtatzen zure eredua ezberdina izango dela, justuagoa edo zen ni horrelakoa naiz eta inor ezagutzen naute. Eta ez du ziurtatzen, baina bai, lehenengo batek esan zian, baina behintzat hasieratik esaten zu partekatu nahi dezula. Adibidez Talaiosen guk gure enpresa, ez dugu enpresa soil bat bezala irudikatzen, komunitate bat gara. Horregatik, bildu ginenean 3 sozio gara, baina bildu ginenean bildu genituen ere gure ingurukoak eta esan genien bida. Zuek zerate enpresa ere, hor, hartu genituen eskalagunak, iseri genituen, eta zuek sufrituko duzu eta ondo pasatuko zuen. Hartu elkartrukatu telefonoak zen beharko dituzue. Eta gero horren gainean daude lagunak eta ezagunak, eta horrela aztea erabaki genuen. Eta kooperatiba elkarte txikiak horixe balmentzen du. Ematen dizu, hasieran behar dezu malgutasuna, bai kontratazio atletik eta baita ere kooperatiben izaera hori mantentzen da. Eta zergatik aukera hori, hasieratik argi geneukalako, guretzako jendearekin gauza sortzea askoz ere, eta hori frogatua dago, eta batez ere Euskal Herrian, nola gehienak enpresa txiki eta ertaina diren, kooperatiben sare bat osatzea, eta horixe da eraiki nahi duguna, kooperatiba gurea, baina bai beste batzuekin saretuta, horixe izan daitekela ere eredu resilientena, hau da, aguantatu dezakena denboran. Adibidez guk ez dugu planteatzen hurrengo 3 urteetan gehiegi aztean, nahiago dugu sarea osatzen joan, gero, ekingo diogu, baina oso ondo pentsatuta zen, jende hori gure familia bihurtuko da. Familia. Gure komunitatea da. Eta maite behar ditugu eta beraiekin egunero 8 ordu behintzat, gehiago izaten da, baina 8 ordu behintzat pasa behar dute. Orduan, pertsona horiek integratzeko eta topatzeko bakarrik behar duzu denbora. Eta, kooperatiba elkarte txikiak, adibidez, ematen dizuen tresneria da, nik uste norbaitek ondo pentsatutako gauza dela. Zenek? Ezagutzen badezu, mesedez? Estatu espainolean uste dut badagoela formula hori beste toki bat. Ez dakit Andaluzian, adibidez. Ez dakit zehazki, baina hain espezifikoa eta hain ondo pentsatua, benetan hemen bakarrik gertatzen. Politikariren bate gauza zerbait ondo egin du orduan. Edo ez dakit hemen daukagun lobby garrantzitsu bat, ez? Kooperatibismoa horrek Mondragon eredu horrek, beste bat, eske kooperatiba ez da, hemen askotan hitz egiten dugunean kooperatiba denak automatikoki Eroski, Fagor eta Mondragon. Eta ez, beste era batera egin daitezke gauzak ere, ezerkenduta hor dagoen esperientzia eta hor azkenean eredu interesgarri bat izan dela urteetan bere zea eman duena, ez? Bere erredituak. Behar bada orain, guk planteatzen duguna beste era batekoa da, baina kendu gabe, gizon horrek komunikabiderik ez zegoen toki batean egindako, hasitako monstro hori guztia, ez? Eta kriston lana eta kriston ekarpenak egin dituena. Nik uste eredu hori horren buelta bat eman da, berriro sortu daitekela hemen zerbait, eta hori da provokatu nahi duana. Ni honan ator zuei esatea, venga, hostia, guazen olako eredu batean sinistea, eta hartu bakoitzak eta bere bizitza hola bai.
Eta hori da, horregatik. Eta apur bat gure izaerari lotuta dago ere, ez da? Guk beti, ez dakit, gure mundua beti izan da bata besteari laguntzea, auzolana, ez dakit, horri berreskuratuz ere, beste arlo batzuetara nik uste dut eraman daitekela arazorik gabe. Ohituratuta gaude laguntza emateari eta laguntza jasotzeari. Eta ez diogu inolako beldurrik izan behar hori, elkarkidetzan lan egiteari eta... Bai, gainera ikerrekera aipatu, esan dut ikuspegi entitate juridiko ez harago ere, badago elkarlanerako kooperatzea, bueno, elkarlanean aritzea da, ez? Eta zuek ere aritu zareten, ez eta ezibili kooperatibe munduan, dakidan nago. Bai, hori da. Nire ustez, azkenean, bakoitzak bere filosofia deko, baina nik argi deko. Ematen duzuna beti bueltatzen da. Ez dakizu nola eta edo noiz, baina beti bueltatzen da. Karma da hori. Bueno, minutu eskaz bat geratzen da, nik nahiko nuke gehiago hitz egingo bagenu, baina ez daukagu denborarik, eta baina nioke eman hitza publikoari, niri baino gehiago hemen dauden mahaikideei galderaren bat egin nahi badie, edo ez dakit bateron batek galderari daukan. Bai, eskerrik asko, galdeak hemendik. Nik, Aritz, nik zuri galdea bat egingo dizut. Inork ez dizu galderarik egin, eta nik egin nahi nizun. Hemen ereduak aipatu dira, kooperatibarena, bakoitza daukana, ez da, enpresa arrontana. Zure kasuan, azkenengo proiektuan, zu zaude, arreba dago, esan dute familiarra da. Ez da arreba, abizen berdina daukagu, zuzik bezala, baina eskalaguna eta sozia da. Ara. Bai, hemen dago, bai, arreba. Familiartekoa da, beraz, bueno, familiartekoa, bai. Era bat. Bai, guk kooperatiba txikia gara ere, bai, Guk daukaguna da batetik agentzia, komunikazio agentzia diezaiokeguna, Barking Blocks izena duena, lehenago transistoriatik datorrena, eta bueno, orain behingoagatik, ja, uste dut, marka guzti horiek batu eta, bueno, batekin egingo dugula aurrera, eta kooperatiba txikia da. Eta gero horren baitan dago Blog on Brands aplikazioa, bere negozio eredu propioarekin, baina kooperatibaren parte dena, bai. Bai, lehenko gunean nik Twitterren irakurri nion bati, arek esaten zuen bezala, etxean eta enpresan zuen kasua, zuek zaite biok CEO eta co-founder. Bai, hori da. Etxean eta... Halaxe da, bai. Eta enpresan. Galderarik, hortik, nik beste bat, zuen baimenarekin. Lehen komentatu oso, ibili gara euskara eta zera eta negozioa, azkenengo zatian, azkenean egin duguna izan da euskara saritu negozioari buruz. Euskara aipatu gabe. Hoixe, bera, euskara herramienta bezala komunikatzeko. Lehengo, aste honetan bertan gorka, Donostian egin da, honelako ekitaldi bat, nik uste dut, gure inguruan egiten diren artean, nik uste dut interesgarrienetako badala, ja dagoeneko 9. edizioa du, eta informatikariak biltzen ditu. Itzei oso apur bat, nola sortu zen, nola izan da urten, eta horke, nik uste dut urtero flipatu egiten dut, han aurkezten diren proiektuekin, osea, proiektu pilo bat daude, pilo bat. Informatikari euskaldunen bilkura, ez da? Bai, listo. Informatikari euskal bilkuran, esan bezala, ondo esan bezala, 9. aldia da, 2 urtero egiten da, UEUk, Udako Euskal Unibertsitateak eta UPUek batera antolatzen dute, Miramonen izaten da, eta aurten ja espetatiba guztia pikutara joan dira, eta hor euskera hutsean egiten den eventoa da, eta 250 pertsona, bueno, bete dute, eta orduan ezin izan dituzte jende gehiago hartu. Eta horra aurkeztu dira, bai, kriston proiektu pila, batzuk jokuak, eta euskeraz, beste batzuk osasunari zuzendutako aplikazioak, beste bat proiektu komunitarioak, adibidez nola badago pertsona bat Euskal Herrian Firefox OS aterako den zea hori euskeraz eta lanean bertako proiektuan, eta, bueno, milaka proiektu baita ere Ekifinet proiektu ezagun kooperatibo, bueno, sare libre eta neutral hori ere agertu zen, eta hizkuntza teknologian, berezitasun hori badugulako, hizkuntza teknologianen inguruan, ez bakarrik euskaraz, baizik eta euskararentzako balio duena askotan beste hizkuntza batzuetarako ere baliagarria da, eta nolabait industria bat badago hor inguruan, eta hor pila gauza aurkeztu dira.
Eta baita ere adibidez, turismoaren inguruko aplikazioak, horiek ere batzuk euskeraz eta beste batzuk, osoa, badago euskeraz egiterik horrelako evento bat, badago gainera demostratzea posible dela eta jendeak negozioa horrekin egiten duela, eta horrek demostratzen du bai hor agertu ziren enpresa eta proiektu pila bat. Beste batzuk ziren komunitarioak, beste batzuk universitarioak edo akademikoagoak, baina argi dago badagoela zerbait hor. Besterik ez, eskerrik asko, Arit, Julio, Amaia, Iker eta Susi, eskerrik asko, txalo bero bat eurentzat, mesedez, eskerrik asko.